Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Lintza aterpetxera hurbildu gara. Hemendik Txamantxoia igoko dugu. Txamantxoia 1932 metro dituen mendia da. Eta hemendik 1340 metrotik 600 metro desnibel izango dugu. Ibilbidea nahiko motza da, baina desnibel handia dauka. Aldapa gogorrak igoko ditugu. Hemen, aterpetxetik tontorra ikus dezakegu. Beraz, hemendik poliki-poliki hasiko dugu ibilbidea. Txamantxoia mendebaldeko Pirinioetan dagoen euskal mendia da. 1941 metroko garaiera dauka. Eta Nafarroa eta Hueskarekin muga egiten du. Zehazki, Belago eta Antsoararen artean kokatzen dugu. Antson, Maze deitzen dute, eta Nafarroan berriz, Txamantxoia mendia. Bertara egotzeko, gure abia puntua Lintzako aterpetxea izango da. Eta handik guztira 5 kilometro osatuko ditugu joan etorria eginez. Ibilbidea laburra da, baina aldapa gogorrez osaturi dago. Baso ilun eta aldapatxu bat pasa ondoren, lepo argi batera pasatuko gara. Eta ostean, lurzoru harritxo batera murgilduko gara. Behin tontorrean, euskal mendi eta Pirinioetaz gozatzeko aukera izango dugu. Jaitsiera, Maz izeneko barrankotik egingo dugu. Itoen bitartez, oso zehaz markatuta dagoen bidea da. Bere malda gogorrek pena merezi dutela argi dago. Larra, Belagoa eta Aragoiko paraje ederretaz disfrutatzeko ibilbide bikaina baita. Lintzako aterpetxe atzetik pista bat daukagu. Hemendik metro batzuetara dagoena. Hauxe hartu eta gora hasiko dugu gure ibilbidea. Tontorra hementxe bertan daukagu, baina aldapa oso gogorra aurretik. Bagoaz. Pista hartu eta 500 metrotara bidegurutze batekin elkartuko gara. Hemendik Aztaparreta lepora helduko gara eta hemendik tontorrera. Beraz, bidegurutzea ezkerrera hartuko dugu eta hemendik gora. Bagoaz, itoa jarraitu.
Kaixo, ongietorriak, gaur Txamantxoia mendiraren ingurura etorri gara. Erronkari ibaiaren, ibarraren ondoan dagoen mendi batera. Hementxe, gure Nafarroaren Pirinioaren altuera gehiengo mendiak aurki ditzakegu. Gaur saiatuko gara Txamantxoiaren ondoan dauden eta eremuan dauden ekosistema ezberdinak eta bertan bizi diren espezie batzuen ezaugarriak zuen garatzen. Ea saioa gustora hartzen duzuen. Bueno, gaurko proposamena bada Txamantxoia igotzea, baina lintzatik egingo dugu. Bakizue, Txamantxoia ematen duela lintzako parajera edo eta bestaldera Belagoako bazterretik ere beste bista bat dagoela. Hemendik ikuste dezakegu pixkat itsasontzi modukoaren itxura duela, agian laruren itxura, baina bestaldera. Agian bat itsasora begira dago eta bestea Hiru Erregeen mahaira begira dago. Hemen atzekaldean ikus dezakegu Txamantxoiaren ekosistemak eta nahiko ongi bereiztu ditzakegu. Adibidez, goitik bera ikusten badugu goian kararri hautsa dagoela eta olako haitz maldatsua daudela eta olako orbanaen moduan aurkitzen direla pinu ilun batzuk. Pinu ilun horiek eta ekosistema hori bakarrik hemen Nafarroan aurki ditzakegu eremu hontan. Badela pinu beltzaren ekosistema eta begira oso sakabanaturik ateratzen direla. Hortxe bakarrik esan bezala ekosistema alpinoa eta oso leku pobrea baita bai gai organikoa lortzeko eta bar. Askotan gainera tximistek apurtu egiten dituzte pinu hauek. Pixkat beraxeago, pagadia hasten da eta ikus dezakezue nola urtaroa aurrera egiten duela eta ez daudela berde fresko ezaugarritsua pagadiaren udaberri eta udako kolore berde argi hori, baizik eta horizten hasia da eta baita horizten ere. Orduan, bakarrik argazki horrekin jakin genezake udazkenaren atarian gaudela. Pixkat beraxeago ikus dezakegu nola pinus gorriarekin elkartu egiten direla. Eta beheko baiaran larreak. Askotan hemen Pirinio altuan, Pirinio baxuaren pixkat alrebez gertatzen zaigu. Ze beheko parteetan baditugu larreak, aldiz Pirinio baxuetan goiko parteetan, eta abeltzaina edo gure txabereak hemen egoten direlarik. Gaurko saioan, Erronkari ibarrara etorri gara, hemen daukagu Urzainki herria. Urzainki herriak 81 biztanle ditu eta Urzainki ibaiak herria gurutzatzen du. Gaurko saioan, Erronkari ibarrara etorri gara eta hementxe daukagu Urzainki herria. Urzainki herriak 81 biztanle ditu eta Ezka ibaiak herria gurutzatzen du.
Lehen esan bezala, pistatik joan, ezkerrera abiatu, eta behin aldapa gogora hasten dugunean, ito batera helduko gara, eta hortik ezkerreko bide eskartuko dugu. Hemendik lepora helduko gara. Ikusten duzuen bezala, hemen bide guztia pagadien artean da, eta baso barruan. Eguzkia kanpoan jotzen duenez, hemen itzalpean ondo gaude. Ea hemen metro gutxitara berehala aterako gara kanpora. Ea zer dagoen. Basotik irten gara, eta hemen bidegurutze batekin elkartu gara. Hemendik tontorrera joango gara, baina jakin gero bueltan, hemen basotik bueltatu beharrean, hemen beste bidea hartuko dugu. Ikusten da zehazki beste bidea zirkularra egiteko osatuko dugula, eta hemendik jaisten dela. Beraz, gure bidea hartuko dugu, eta tontorrera. Hemen kilometro bat besterik ez zaigu falta, aldapa gogorra hori bai. Bagoaz. Tontorretik metro batzuetara, buelta eman eta izugarrizko bistak ditugu. Hemendik alde honetatik Alano mendilerroa daukagu. Poliki-poliki, ezkerreruntz bagoaz, Petretxema ikusten dugu. Eta ondoan, 3 errege maila. Poliki-poliki, hemendik Lintzako aterpetxetik doan bidea ikusten dugu. Ondoan, Aunamendi daukagu. Eta zer esanik ez, ondoan daukagun, Arlas piramide txiki horri buruz. Egia esan hemen panoramika izugarria daukagu. Hemendik metro batzuetara tontorrean egongo gara. Bagoaz. Tontorretik metro batzuetara gaude, eta hemen beste aldera jo dugu, eta argi eta garbi ikusten dugu Larrako portua. Bertan, militarren eraikuntza zaharra, eta hortik kilometro batera berritzen ari den aterpetxe berria, Belaguako hain zuzen ere. Ikusten dugu argi eta garbi nola Larrako portuan zehar lainoa sartzen ari den. Iparraldetik, hemen, Erronkariko bailarara, polita benetan.
Mantsoia tontorrera heldu gara, 1955 metroko garaia duen mendia. Hemen, sorpresa txiki bat aurkitu dugu. Nafarroko armarria daukagu hemen ezarrita. Ze pozik ipini garen. Beno, inguruari begira, hemen lehen esan bezala, Larra portua daukagu, Erronkariko baiara ikusten delarik. Han atzeko aldean ere bai, hori mendia daukagu. 2000 metroko lehen mendia Euskal Herrian. Bestetik hemen atzean, Ani mendia, Arlas, Hiru Errege Maila, eta hemen, zer esanik ez, Alano mendilerroa. Bikaina ingurua, eguzkia ere dizdiratsu goian, eta besterik ez, orain, jaitsierako ibilbidea tokatzen zaigu. Bagoaz. Lintzako bidetik, hasten garenean, justo ibaia jaio egiten da. Elkartu egiten da, maldetatik ezetasuna eta ura bera egiten du, eta justo larrera ateratzen den momentuan ibaia hotza dator, gardena, ze oraindikan iaia argiak ez du jo, eta ez dago etxabererik, pixkat ur horiek gai organikotaz aldatzeko aukera ez du izan oraindikan. Ibai hauek badire, badaude bizirik josita, ze mikroekosistema dezente daukate. Orain, holako bizitasun handirik ez daukate, ze itxaroten ari dira udazkeneko eta neguko euriteetarak. Hementxe, ikus dezakegu nola ibai bazterretan landaredia dago, harriko eskor borobildutak, segurazki urteak eta urteak jotak borobildutak izan direnak, eta ez da zaila hemendikan animalien arrastoak ikustea. Zenbait ugaztunen kaka txikiak edota urtzozoaren gagoropilak edo haiek liseritu ezin dituzten gaien ezurrak edo kitina egindako estrukturak ahotikan botatzen dituzte eta adibidez harrien gaineko partetan paratzen dituzte. Askotan, orduak eta urtaroaren garaia mugatzen gaitu animaliak ikusteko garaia edo beste modu batez ikusita aukera izan dezakegu egunero eta urtearen edozein egunetan eguraldiaren arabera eta haien bizimoduen arabera ikusteko aukera berri bat izango dugu. Pena ez kamerarekin usaila ez ailegatzea, baina menta hemen oso fragantzia edo usai politakin jaso gaitu edo. Hemen, Txamaitxoiako beheko larreetan, esan bezala, etxabere batzuk aurki ditzakegu. Hemen adibidez, atzekaldean Pirinioetako bila ditugu, eta animalia hauek ez dizkigute bakarrik haragia edota esnea ematen, baizik eta askotan gure bide zaharrak, mendietako bide zaharrak mantentzen dizkigute. Orduan, askotan oso mesedegarriak dira, bai gure ekonomiarentzat, bai gure basoen kudeaketarentzat, zeinen gure paisajearen forma eman ahal izateko eta horrela mantendu ahal izateko. Hemen inguruan, bai etxabereak eta bai animalia basatiak ikus ditzakegu edo ikusteko aukera paregabea daukagu. Hementxe, Pirinioetan bizi diren azkeneko espezie batzuk ikusteko aukera daukagu. Batez ere, ipar gerritxoriak, edota zenbait garrapo, zein Pirinioetako zozoak, mokokerrak,
eta Pirinioetako txirriskiak eta berdantzak. Haitzetan beste batzuk auki ditzakegu, adibidez, Pirinioetako txolarreak eta beste zenbat. Bakarrik, paseatzeko gogoarekin etorri behar duzue, eta posible izango da pixkat behatuz eta fijatuz, bai ikusmena zein zentzumenarekin, espezie berezi hauek ikusi edo zuen ganatzeko. Hemen dugu, Amaia Saldias, zuk aski ongi ezagutzen dituzu Pirinioak, ezta? Bai. Hemen inguruan sortue, baita ere gaur egun hemen bizi zara, Otsagin edo Otsagabian, baina baita hemen oso hurbil ditugu hainbat mendi ospetsuak, Nafarroko Pirinioetako mendi altuenak, eta berez hemendik oso gertu baita daukagu Txamantxoia mendia. Bai, hemendik ordu erditxora edo, belaguan sartuta, bada Txamantxoia mendia eta oso politare. Ez da mendi oso altua eta oso zaila, errez igotzen da, baina badu bere xarma eta bere itxura, ez dakit oso konikoala ematen dio bere toke berezi bat. Gainera, hemen sortu eta hemen bizitzen zarenez, nahi eta nahi ez mendigoizalea berduzu izanez, o mendizalea gutxienez bai. Bai, ni gaztetik ibili naiz mendian, egia esan txikitatik gustatu izan zait, eta, baina, esango nuke gero ez da jende gehiago animatu dela. Lehenago igual ez hain bertze, baina ja gaur egun hemengo jende gehiena eta gazte gehiena mendizale edo, mintzat gustatzen zaigu mendira joatea. Garai batean, hemengo bizimoduak nahiko gogorrak ziren, batzuk hartzainak, gainera jakinda nola garai bateko neguak gaur egungoak baino aize gogorragoak zirela eta behartutak ziren azindarekin hegoalderantz joaten ziren, transumantzian, bardetara eta baita hemengo neskatiliak ere iparralderantz joaten ziren, espartinak egitera. Baina gaur egun turismoak gero eta garrantzi gehiago dauka, gero eta mendizale eta etortzen dira. Orduan, nola ikusten duzu gaur egungo bizimodua edo hemen bizitzea? Bai, aldatu da pila bat, ez? Ni txikian nintzenetik aldatu da. Egia da hartzainak jarritzen dutela, ez? Eta belagoako lautadatxo hortan oraindik ikusten aldira hartaldeak beti, eta gaztagileak. Gainera nik uste orain, errelebo hori hartzen ari direla. Eta, baino, turismoak eman du kriston gorakada, ara hauetan. Eta, jakin izan da, hortik ere beste bizimodu mota bat, landetxe, turismo, rurala edo, eta turista asko etortzen dira, mendia egitera, Erronkariko kasuan eskiatzera, horko estazioak kriston jende pila bat biltzen du, eta baita hori, inguruko mendi hauek, ez? Gainean aski, orain, belagoako aterpea konpontzen ari dira, ezta? Bai, urte asko eta gero, egon da hor, kinkan hor berritu edo ez, eta azkenean lortu dute, eta aurten hasi dira, lehenengo obrak, gelditua egon da orain negoan, baina berez, udaberri honetan hasi behar da, eta ilusio handia ematen du, Olako toki bat izandako historiarekin, hor ikustea erortzen, pena handia ematen zuen. Gaina, jende handitz eskiatzera etortzen da, ze modalitate edo ze eskimota egiten dute? Bai, hemen, hemengo aldean, Nafarroan, iparreskia egiten da, hor badira hiru zentro bezala, Mata de Aiakoa da bat, behitin dagoena, hor karretera edo errepidea mozten denean elurrangatik hor eskiatzen da, gero bada ferial, handiena eta prestatuena, hor egiten da eski kanpaina eta jende haunitz biltzen du, eta gero gorago badago kontiendan, beste bat, arraspoita, biltzen duna kontienda arlas azpiko oiatxo bat egiten da hor, eta pista oso politak dira. Eta horri iparreskia egiten da, baino berehala beste aldera Frantziara pasata dugu Aret, eta hor beste alpino egiteko aukera dago, eta hemendik oso gertu geratzen denez, ere pilatz joaten gara. Eta bertakoak ez gain, nortzuk gaten dira, enongoak dira,
eskiatzera eta mendira joaten den jendea? Turistak? Bai, hemen errango nuke ipar eskia egitera bertako jende asko etortzen dela, euskaldunak, nafarrak. Eskolak, ez da? Eskolako, bai, eskolak urtea honitze darmatza eski kanpaina eta orduan Nafarroko eskola guzti, askotatik etortzen dira ikasleak, urtero, bai Zaraitzura eta bai Erronkarira, eta aretera, nik uste ja kanpotik ere jendea, Frantziatik jende asko, eta urrunagotik ere etortzen da. Alpinok badauka olako tirada bat, baina berrango nuke hemengo jendea gehiago gustatzen zaiola ipar eskia. Naturarekin eta kontaktua handiagoa da, eta fisikoki ere ez dakit. Niri gehiago gustatzen zait. Eta bertako mendiak igotzera baita, ez da? Baita ere. Ez bertakoa bakarrik, ez Euskal Herrikoa bakarrik, baizik eta baita gaur egun gero eta kanpotar gehiago etortzen dira hemengo zokoak eta hemengo mendi tontorrak ere ezagutzera. Bai, eta neguan gainera, hori, nik uste gero ez da gehiago gustatzen zaiola jendeari trabesia, iraupen eskia egitea, eta bai, toki guztietatik ikusten duzu jendea furgonetekin, goizean goizea prest eskiekin eta beren motxilekin Pirinotoko mendi asko igotzeko prest. Gainera, azken urtetan, hainbat enpresare sortu dira, ez da, bai gidak eta baita ere eskiarekin edo mendiarekin lotura dituzten enpresak. Bai, tiroia handia du, eta nik uste goraka doala, bai korrika egiteko orain, traiak eta badago Camille Estrem, badago hemen Otsagabian Irati Trail, holakoak kriston tira dute, eta jakin izan da ere hori probesten, beste lanpostu, beste enpresatxoak sortzeko. Hala ere, tamalez edo igual tamalez ez, baina gaur egungo gaztiak, zu adibidez, behartutak zaudete gutxienez nozbait hemendik ateratzera, ez? Zuk irakaslea zara, eta orduan Iruñara joan zinen ikastera, orain irakasle bezala hainbat lekuetan egon zara, irakasle gehienak bezala, baina badaude bai gazteak oraindik ere behartutak daudenak hemendik kanpora ateratzera, ezta? Bai, hemen pena da, 16 urteak arte eskola institutoa bertan egiten da, bai Aezkoan, bai Zaraitzun eta bai Erronkarin, baina 16 urteekin ikasi nahi izan ez gero, behartua gaude edo Irunberrira, edo ja gehienak Iruñara joatek. Eta orduan, ikasketa urte horiek kanpoan pasatzen dituzu, eta askotan ere gero lana errazagoa da topatzea han, eta nire kasuan adibidez, errazagoa da, hemen irakasle haunitz ere ez dire behar, baino bai erranen nuke, saiatzen ari dela, gazte jendea bilatzen ari dela hemen beste lan egiteko aukerak, eta bai, pixkat birplanteatzen nola ze proiektu mota izaten aldiren hemen bideragarriak, hemen geratzeko bizitzen. Gainera, kontutari izan da, hemen Belaguan aurkitzen dugu San Martin harrian, egiten den, urtero ospatzen den besta edo olako negoziaketa edo hola zerbait ere, hau da, hiru behien tributoa edo ordainketa. Orduan, horrekin nabari da, historian zehar zen olako garrantzia izan duen hemen nekazaritzak, batez ere abeltzaintzak. Eta gaur egun oraindik ere biziri dago, ezta? Edo hortxe? Bai, bizirik bai, konparatuta lehenagoko urte horiekin, suposatzen dut, aldaketa izugarria eman duela, ez? Baina, bai, badira oraindik behorrak, behiak, ardiak, hartaleak jarraitzen dute, eta, hoberena ikusten direla gazteak ere, ez? Hortan nahi dutena jarraitu, eta bai, paisaia ere, berei eskerolako paisaia dugu, orduan, izugarrizko garrantzia dute. Gainera, aipatu naute, gaur egun oraindik hiru behien tributua, ez dela kontu folkloriko bat, baizik eta nahiko kontu serioa, hau da, ja behiak aukeratzen duten orduan, albaiteruak eta nahiko zorrotzako mendira. Bai, eta ongi dago, ez, holako gauzak urteetan zehar mantentzea, ikusten da, ez, ematen du hemen garrantzia handiko lurraldea izan dela, holako beltzain munduan eta, hori ere nik uste behar dutela beraien errekonozimendu hori edo, pixkat igual ahaztuak egon dira urte batzuetan, ez, eta, Baita ere ikusi ditugu herrietan zehar, batez ere ibai ertzeetan,
iaia herri guztietan almadiak, edo gutxienez almadiaren oroitarriak, edo olako almadiaren erreproduzioak. Gaur egun, badakigu, Burgin bai urtero ospatzen dute almadiaren eguna, baino gaur egun, oraindik hemengo janak eta ustiatzen dira, ezta? Bai, hemen irati dugu hola basorik handiena, ez? Eta duela urte batzuk, urte desente, hor langile pila bat zegoen, ez? Eta infrastruktura handia egurra atera eta garraiatzeko. Eta gaur egun oraindik ere jarraitzen du hola izaten, ez neurri hortan, baina jarraitzen du egurra eta ateratzen. Eta bestetik turismo aldetik eta oso toki garrantzitsua bihurtu da, ez? Baina bai, almadiak eta Sareitzun ere jaisten ziren, Erronkarin ere, eta oso polita da Burgin egiten den festa urtero, pixka bat hori gogoratzeko eta ikusteko izugarri polita da. Ikustea nola jaisten zuten egurra errekatik. Zenolako arriskuak eta arriskua bai, izugarri eta holako, ibaiak ere suposatzen dut, biziago joango ez direla. Gaur eguneiko lehorrak ditugu ja garai hontan, baina badira argazki oso politak ere hemen Zaraitzutik eta presetatik jaisten, eta izugarrizko meritua zuten. Txamantxoia menditontorra, Belaguatik nahiko potente ikusten da, nahiko mendi, horko mendi puntia eta zer moduz, gogorra da? Badu desnibel nahiko Belaguako lautada hortatik igota, azkenean metro puska batzuk dira, orduan ez da gogorra, ez da zaila, baina desnibela izerri batzuk botatzeko bezala, eta gero biztak oso politak ditu, orduan beti merezi du. Holako esfortzua egitea, gero sari hori izateko. Mila esker, Amaia. Zuei. Beste bat arte. Zongi. Lehen esan dugu moduan, orain jaitsieran bidegurutze batera helduko gara. Hemendik eskuineko bidetxo hartuko dugu, itoa alde batera utziz. Basoan sartuko gara. Orain, iluntasunean sartuko gara. Heldu gara gure helmugara, gure hasierako puntura, Lintzako aterpetxera. Gaurkoan, Txamantxoia igo dugu.
1955 metroko garaiera duen mendia. Hemendik 5 kilometro atera zaizkigu, 600 metroko desnibelarekin. Oso ibilbide laburra da, baina oso pikoa. Bitan zatitu dezakegu ibilbidea. Gu zirkularra osoa bete dugu, eta hasieran pista batetik pagadien artean hasi gara. Gero hortik azkeneko txanpa geratzen zaigu, harrien artean eta mendia inguratuz Erronkariko baiara ikusteko aukera izanik. Hortik berako bidea hartu eta Barranko Maz izena duen zati batetik jaitsi gara. Hemendik berriro errepidera eta gure helmugara. Hori izan da gure gaurko ibilbidea. Ikuspegiak ikaragarriak dira goitikan. Erronkariko baiara lehen esanik eta hemen inguruko mendi guztiak ikusteko aukera izan dugu. Bai Oinamendi, bai Euskaurre eta bai Irui Errege Maila ere bai. Besterik gabe, hemen utziko dugu gaurko mendia. Hurrengoan ikusiko gara. Azken aldi hontan, edo urte batzuk, daramagu bai Pirinioetan, bai Nafarroan, bai Euskadi mailan eta Europa mailan aksesibilitatearen eremuko bidezkat promozionatzen. Hemen Pirinioetan bi sasoieko hanka izatea bidezkoa da pixkat mendi tontorrak igual izateko, baina edonor etorri daiteke hemen promozionatzen ari diren adibidez aksesibilitateko bidezkak. Hementxe Txamantxoiaren oinaren inguruan edonor etorri daiteke eta bueltatxo bat eman eta hemengo natura eta haien animalia zein landarediaz pixkat disfrutatzeko aukera izateko. Bueno, hementxe aurkitu dugu estazio klimatiko bat, gure geografiatik sakabanaturik daude eta hemendikan agurtu nahi dugu pixkat hauen inguruan bolondrez moduan egunero neurriak, bai prezipitazio, zein temperatura maximo, zein minimoak pixkat hartzen dituzten pertsonei. Askotan, familiak izaten dira segimendua edo jarraipen hau egiten dituzten pertsonak. Egunero, etortzen dira ordu berean, askotan goizeko 10etan, eta hartzen dute eroritako meteorologian suertatutako datuen eta hauek taula batean sartzen dituzte eta bilaltzen dituzte. Gero ere orain estazio automatikoa dira, baina oraindikan manual edo bisitatu behar diren estazio klimatiko desente ditugu estatu mailan, Nafarroan ere. Bueno, estazio honek Pirinioetan izan da, Txamantxoiaren pean, elemento edo ezaugarri berezi badauka, eta badela nibometroa edo. Edo elurtea neurtzen duen aparatilua edo. Hementxe daukagu eta, ikusi dezakezuen moduan, 2 metro eta 20ko elurtea neurtzen du. Ez dakit hemendik aurrera nola egingo duten, edo inoiz pasatu izan den. Seguro baietz, edo bestela gertatuko delarik. Ze askotan naturak beti harritu egiten gaitu. Oso importantea da datu hauen bilkura, ze horrela egiten dituzte gero datu historikoak eta modeloak. Horrela lortu dugu pixkat klimatikoki edo meteorologikoki horrelako aurrekuntzak izatea eta egunero edo guztio badaukagu gure smartphonean edo mugikorrean olako aplikazioa jakiteko bai hurrengo unean edo aste bat barru edo gure oporrak antolatzeko ditugun modeloak eta
eta zen nolako eguraldi mota izan behar dugu, eta maletan zer sartu behar dugun, edo ea perena merezi duen bidaia hartzea edo sartzea, ez? Horregatik, bai estazio klimatikoetan egiten den lanarekin zein gero datu hauen analisian, sekulako garrantzia dauka gero gure egunerokotasuneko konportamenduetan edo. Bueno, hementxe ikus dezakegu espezie basati bat badela aitz enara. Txitua daude hor, egan egiteko prest, segurazki 3-4 egunetan egan egingo dutela. Bada hemen Nafarroan aurki dezakegun enar sedentario edo urte osoa gurekin pasatzen duen enara, eta aterpearen horma hartu du amildegitzat. Ikaragarri gustatzen zaie kobazuloetan kabiak egitea, eta hemen trankile egongo da eta ibarratik haren intsektutaz elikatzea lortuko du. Askotan, gure 18. mendeko ornitologoek uste zuten eta bertako zientzilariek uste zuten enarak lurrazpian sartzen zirela neguan, ze asko eta asko lurralde askotan desagertu egiten ziren hauek izan ezik. Baina inguruan kabia ekoiztutako lokatzetan fijatzen bazarete, apurka egiten dutela, eta orduan zientzilariek udaberrian ikusten zutenean lokatzetatik ateratzen zirela eta joten zirela kabien eraikuntza egitera, uste zuten lurrazpitik ateratzen zirela eta negua lurrazpian pasatzen zutela. Orain, badakigu, Hego Afrikara askotan jo egiten dutela eta 6.000 eta 10.000 kilometro bitarte egiten dituztela. Pentsa, 22 gramoko hegazti batek olako bidaiak egiten dituzte. Bueno, gaur txamantxoiaren eremura etorri gara. Saiatu gara saio hontan zuenganatzen bere inguruan aurki ditzakegun ekosistemak azaltzen, eta espero dugu saioa interesgarria izana. Hurrengo saio batera arte, mila esker. Hemendik jende pila bat neguan kanpora joaten zen. Alde batetik, artzainak bere ardiekin bahardetara joaten ziren, bezaldetik oianan lanean egiten zutenak zuhaitzen borrak moztu ondoren Ezka ibaia erabiltzen zuten almadiekin egurra Aragoi aldera eramateko. Eta hemengo emakumeak ere kanporat joaten ziren lanera, espartinak egitera, Sibero aldera batez ere, eta berez emakume hauek enarak bezala ezagutzen ziren.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.